Eleberri hau ekialdeko gudan dauden hiru gazteetan datza. 14 urteko Bixe eta Musi eta 12 urteko Abas. Beraien familien buruzko berrietaz guztiz isolatuak. Egun eta gau botatzen dute frankotiratzailearen bila. Frankotiratzailea bilatzen ari diren bitartean, Jaifa izeneko neskatxa polit batekin topatu dira. Bizri fauzia gogorarazten diona. Isiltasun azkagarria. Tiroketak bat batean. Eta xaguar magoxo gozoa jateko gogo ikaragarriak. Estrategia eta gaitasuna klabe dira frankotiratzailearekin joteko. Bilatzen ari diren hiltzailearen taktika, hau da, lehenengo tiroan zauritu. Eta 5 segundu igar ondoren, buruan tiro batekin hil. Haren bila dauden bitartean, Abas tiro batez zaurituta dagoela ohartzen dira. Beraz, denbora tartea itxaron ondoren, Bix frankotiratzailea non dagoen begiratu du, Musi bakarrik utziz. Zer gertatuko te da hiltzailearekin? Eta hiru gazteekin?